ipuiak neurtu, edo bertso euskarazkoan, adigarria. Gure euskara ez dela egina lauki edo 8 batzuetarako baizik, esango dute egutxik. Jasoko dituzte erdara zeruraino, azpiratzeko hizkera etxekoa. Samaniego eta Renteria jaunak hots egiten dute, ipuinak bertso edo hitz neurtuetan, eta gaztelarren hizkuntzan argira emanaz. Nork diote gero euskarara ezarri eta inbeste bertso gizatan ipuinak? Aditu diot zerbait dakienari Samaniego eta Renteria jakin izan balute erderak bezain ondo gure euskara. Gaz oraindik hobea edukiko zutela beren ipuin bertsodunek. Gauza horietan hitzak ugariagoak dituela gure euskara, gaztelarrenak baino. Bestetik, gure hitzek badituzte hotxikatakoak eta abere kontuak ondo ezagunak dira gure baserri eta mendietan. Ez da gaitza igartzean zertan dagoen gure poesia edo bertsogintzen laburtasuna. Dago bada bururik nekatu ez delako, ohitu ez direlako euskaldunak 8 eta 4 baizik. Ai, baleude aipatu ditudan bezalako jakitunak, Samaniego eta Renteria, euskaldun euskarara eman batzuek. Beste egunik ikusiko luke gure poesiak edo bertsogintzak. Hasi behar da eta jarraitu aurreratuko bada. Hasieran ez dira gauzak osatuak ikusten, geldika egiten dira aurrerapenak.